Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur martxoak 27 asteazkena bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Elena Llanes etorriko da Dornier enpresako langilea dena. Eremu urdineko langileak 25etik greban daude eta gaur arte egongo dira greban, eta horren inguruan hitz egitera dator. Beste alde batetik, Oskar Zapata izango dugu Euskaltzaleen topagunetik datorrena. Apirilaren 17an Kondestable Jauregian jardunaldia antolatu dute, gero eta aldeko gehiago izenekoa, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1861ean, Piamonteko parlamentuak Turinen bilduta Erroma Italiako hiriburu deklaratu zuen. 1870 arte, Victor Manuelen tropak ez baiziren sartu ere. Urte batzuk geroago, 1961ean, Boluetako krimena gertatu zen. Javier Batarrita hil zuen Guardia Zibilak Bilbon. Egun berean, baina 1976ean, 24 ordu euskaraz irratsaioa eta jaialdia egin zituzten Donostiako belodromoan. Eta bukatzeko 1976ean baita ere, Espainiako poliziak 5 langile hil eta hainbat zauritu zituen Gasteizko San Francisco elizan ikasle eta langile bilkura bat galarazteko. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteartean, alde batetik, erakusketa egongo da Kondestableko Zibiboxean, dugunaren 75 urteurrenaren harira. Erakusketa eta jarduera osagarriak antolatu ditu dugunak 75. urteurrena ospatzen jarraitzeko. Martxoaren 26an hasi eta apirilaren 14 arte dugunaren ibilbidea berrikusiko duen erakusketa egongo da ikusgai Kondestablearen jauregian. Erakusketa aitzaki hainbat jarduera ere antolatu dituzte 3 aste horietan zehar. Beste alde batetik, bertso-hori finala bertso saioa egongo da Iruñeko Labagunean. Martxoaren 26an izango da bertso-hori 2024ko finala, arratsaldeko 7etan Laban, eta ondoren kantu afaria Arranon. Afarirako sarrerak Laban daude salgai. Aroa Arrizubieta Arabako txapelduna eta Aritz Jamar alde batetik, Eki Mateorena eta Ertxaun Azkarraga bestetik, eta azkenik Irune Basagoiti eta Katxin Madariaga arituko dira bertsotan. Asteazkenean, Goxuan Salsaren kontzertua egongo da Zentral Cafe Antzokian. Goxuan Salsak urak eginen du bide, kantu propioekin osatutako 10 kantako diskoa kaleratu berri du eta martxoaren 27an eginen du zuzeneko aurkezpen kontzertua Iruñean. Arratsaldeko 8etan zabalduko dituzte ateak eta DJ Reimik girotuko du aretoan, 9etan kontzertua hasi arte. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Arrasate zikloaren amaiera. Osasunako entrenatzaileak ez du kontratua berrituko 6 denboraldien ostean. Ez baitago konbentzituta eta zaila ikusten baitu nire eta taldearen onena ateratzea. Teknikariak argudiatzen du bere beldurretako bat bere etapa gaizki amaitzea zela. Luis Zabalza presidentea oso hunkituta agertu zen erabakiarekin. Pedro Zabaltzak bere lana goraipatu du eta osasuna zer den ulertzen jakin duela esan du. Argazki nagusian, Luis Zabalza eta Jagoba Arrasaterien tristura keinuak prentsa aurrekoan. Hori koloreko berrian, eskubaloiko jokalari ohia den Nerea Penaren hitzetan, nire amaiera onartu dut, guztiaren gainetik pertsona dago.
Honen ezkerreko berrian, Nafarroak 435 ikur frankista kendu ditu 2015-etik. Eskuineko berrietan alde batetik 5 urte arteko kartzela zigorrak tabako kontrabandoagatik. Beste alde batetik, Guardia Zibilak 14 nekazari deituko ditu A12ko istiluengatik. Diario de Navarraren titular nagusian, Ibarrolak eta Tokerok akordioa lortu dute hautagaitza partekatzeko eta UPNren buru izateko. Ibarrolak presidentetza lortu du, Tokero bigarren zenbakiarekin eta Sota idazkari nagusiarekin. Argazki nagusian Jagoba Arrasatek Luis Zabaltzarekin batera Sadarren emandako prentsaurrekoan, bere erabakiaren berri eman zuenan. Kluba utziko du 6 urte loratsuen ondoren. Titularrean ziklo errepika ezin baten amaiera. Jagoba Arrasatek osasunatik alde egingo duela iragarri du ekainean, gaizki bukatzeko beldurrez. Eskuineko berrian, Iruñeak ofiziozko bisitak jarriko ditu abian tutoretzapeko etxe bizitzetara. Goiko berrietan, alde batetik, zamaontzi batek Baltimoneko zubi handia lurperatu du. Zamaontzi batek Baltimoreko zubi handia lurperatu du. Beste alde batetik, Nerea Penak eskubaloia utzi du lesioengatik. Bukatzeko, 10 abentura aste santurako. Gara egunkariaren titular nagusian, Morbanek dio Luuso ez zela terrorismo ekintza bat izan. Pirinio Atlantikoetako prefetak etaren armagabetzearen garaian adierazi zuenez, jakitun ginen legearen ertzean jokatzen genuela. Parisen epaituko dituzten bakearen artisauei laguntzeko mobilizatzeko deia egin dute. Argazki nagusian Jagoba Arrasate daukagu. Titularrean, Arrasatek bere etapa amaitu du osasunan hurrengoa esanez. Honest izan behar dut. Erdiko berrietan, batetik, 21 hauteskundeen testu inguruan, Estebanek guztia publiko egin nahi izatea aurpegiratu dio EH Bilduri. Bestetik, Erresuma Batuko Justiziak Assangeri buruzko berme gehiago eskatu dizkio Amerikako Estatu Batuei. Goiko berrian, Mercedes-Benzek Gasteizen duen lantegiaren handitzea aurkeztu du. Beheko argazkian, Jose Zabaleta eta Peio Etxeberria Aspezko pilotariak ditugu. Hauen hitzetan, elkarri tira egin diogu, nik batzuetan, berak besteetan. Ezkerreko berrian, aktorea eta dramagilea den Alberto San Juanen hitzetan, Valentziaga euskaraz interpretatzea ederra izan zen, esperientzia zoragarria. Berriaren titular nagusian, Korrikako partaideen abaroan Santiago Zubiko muga igaro zuten 36 migratzailek. Hainbat eragile politiko, sozial eta sindikalek euren gain hartu zuten martxoaren 14an egindako desobedientzia ekintza. Lagundu pertsona horiei Baionako bidea segurtatu genien, esan dute izenpetzaileek. Argazki nagusian Nerea Pena dugu, titularrean bere hitzak ditugu. Triste nago, ez dut ezagutzen eskubaloirik gabeko bizitza. Lesio baten ondorioz kirol profesionala utzi du Nerea Penak, 18 urteren ostean. Beste argazkian, Arantzadiko Lourdes Errasti dugu. Titularrean, beste 14 gorpu Zornotzako hilerrian. 36ko gerran lurperatutako 54 gorpu topatu zituzten abenduan, eta 14 orain. Adituak ziur daude gehiago daudela azpian. Beheko berrietan, alde batetik, bakegileen lana babestu eta auzipetuen errugabetzea galdegin dute. Beste alde batetik, Mercedesen lantegian 2026an hasiko dira furgoneta elektrikoak ekoizten. Jarraian, euskarazko ekoizpenak gora egiten du, salmenta aldiz ez. Honen eskuinean alde batetik osasuna utziko du Jagoba Arrasatek eta hala bide oparo bati amaiera eman. Beste alde batetik 100 urte Euskal Herrian lehen eskalada egin zela. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, gero arte Jagoba. 6 urteren ostean osasunako entrenatzaileak talde gorritxoa utzi duela iragarri du. Berritzeko aukera neukan arren, nire ibilbidea Iruñean amaitu dela sentitzen dut. Azaldu du prentsaurreko hunkigarrian Jagoba Arrasatek.
Gizonezkoen osasunak erronka zaila du aurretik. Zale gorritxoen ia erabateko adostasuna eta miresmena eragin duen entrenatzailea nork ordezkatuko duen bilatzen. Eskuineko berrietan alde batetik bakegileak absolbitzeko eskatu dute sindikatu eta eragileek. Txetx Etxabarri eta Beatriz Molle errugabetzeko eskatu dute, Parisen egingo den epaiketaren harira. Apirilaren 3an, elkarretaratzeak eginen dituzte Euskal Herriko hiriburu guztietan. Iruñekoa eguerdiko 12etan izanen da udaletxeko plazan. Etaren armagabetzearen auzian egindako lana babestu eta eskertu dute foru sozialeko parte diren sindikatu. Ela, Lab, Esteilas, Esk, Etxalde eta Hiru eta eragileak tartean Sare herritarra, bilgune feminista, etxerat, egiari zor eta bakea eta duintasuna. Bestetik, Jose Abaurrearen iritzian, Beloso eta Labrit aldapak ekiditea litzateke gomendagarriena obrek irauten duten bitartean. Belosoko eta Labriteko aldapak ekiditeko gomendioa egin du Iruñeko udalak. Bizikletentzako eta oinezkoentzako bideak sortzeko lanek irauten duten bitartean, bi errailetako bat itxita izanen da, eta sor daitekeen autopilaketa handiak eten egin nahi dituzte. Josea Baurrea da gobernu estrategiko, higintza, etxebizitza eta 2030 agenda zinegotziak esan du sarbide alternatiboak erabiltzeko aukerak zeintzuk diren jakiteko errepide seinaleak jarri dituztela Iruña eta Iruñerriko zenbait sarrera irteratan. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Elena Janesekin gaude, Dornier enpresako langilea dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo. Bueno, pues ez dakiz ere esan greban gaude, borrokatzen eta bueno, ongi, esan beharko. 25ean hasi zineten greban eta gaur bukatzen da, ezta? Bai, printzipioz 3 egun antolatu dugu. Gure asmoa da ea enpresak mugitzen bada eta blokeo hau apurtzea. Eta, bueno, pues, ikusiko dugu, ez badugu lortzen, 3 egun hauekin, pues, hitz egin behar dugu, zer gehiago egingo dugu. Eta, bueno, grebarekin sartu baino lehen, kontatu iguzu pixka bat, hori nolakoak dira zuen lanaldiak, zenbat pertsona zaudete honetan lan egiten? Bueno, gu gaude 200 bat pertsona lan egiten. Gero da, pues, talde desberdinak. Alde batetik kontroladorea gaude, gero dago inspektoreak, dago idazkaritzak, leku desberdinetan, ere dago guruak lan egiten dutenak, eta, bueno, azkenean talde nagusia, osea, talde gehiago duten pertsonak, kontroladoreak dira, baina, bueno, bai, total 200 bat pertsona gaude lan egiten. Eta talde guztietako pertsonak ari zarete greba egiten edo soilik kontroladoreak? Ez, denok. Ba gaude 180an greban. Claro, kontuntan hartu behar da ere, badago pertsona batzuk ez daki zein zenbakia, baina izan alda 15 bat, 20 bat hortik, eventualak direlak. Orduan, claro, badakigu zer gertatzen den, eta haiek bai, badaude lan egiten. Eta, bueno, kontatu iguzu zein da dagoen arazoa, zergatik jarri zarete greban? Bai, bueno, iaz abenduaren amaitu zen hitzarmena. Orduan, bueno, beste alde batetik ere azaroan amaitu zen kontrata. Bueno, plegoa atera zen iaz, 2 aldiz atera zen eta arazoak izan zituen, salaketak eta atxeora bota behar zuen UPNek. Orduan gero heldu zen udaletxeko aldaketa. Orduan, bueno, orain berriro plegoa atera behar da. Printzipioz, udaletxeak Dornierreri luzatu da prorroga bat apirila arte. Orduan, zer da importante? Importante da hitzarmena sinatzea eta plegoan sartzea. Atera baino lehen. Zergaitik?
hori kontuntan hartzeko udaletxeak. Plegoa ateratzen denean, pues gero ekonomikoki eta gauza guztiak plegoan agertzeko eta pues kontratak eramaten duena, Dornier edo beste enpresan, pues gu gero ez egoteko ailotuta hitzarmena bat negoziatzeko. Horregatik. Eta zergatik da hain garrantzitsua zuentzako hitzarmen berri bat izatea? Bai, gu daramagu ja azken urteak diru pilo bat galtzen. Sinatu ziren diru gutxierekin, igoera oso gutxi, eta bizia igo da pilo bat. Orduan, guretzat importante da, alde batetik ekonomikoki hori berreskuratzea, eta gero, gure lan baldintzak hobetzea. Eta importantea da batez ere plegoa atera baino lehen hori sartzeko plegoan. Berez, hitzarmena eskatzen daramatzazue denbora luzez? Gu eskatzen dugu, gure lan baldintzak hobetzea, gure plataforma daramagu gauza gehiago. Arazoa da enpresa bakarri etortzen da gai ekonomikoki. Baina, aurten ez du ekartzen ezer, bakarri 0, 0, eta hori esaten du, eske kontrata ez daki zer gertatuko den, haiek ematen badute edo ez badute ematen, eta bai esaten dutela, 5 egun gehiago jaia izatea aurten, baina bakarra aurten, beste urteak ez. Eta hurrengo urtean 2. Gu esaten dugu hori, kaka bat dela, horrela esaten, eta gero, amaitu zen bilera, beste bilerak izan ditugu, aldaketa bat egin dute, eta esaten dute orain, lehendabizik urtean aurten kontrata eramaten baduena, sinatzeko orain akordio bat, orduan hasiko garela negoziatzen aurten zenbat izango da igoera, eta ordainduko dutela urtarrilatik. Baina ez dute esaten zenbat. Orduan, klaro, gu sinatu aldugu akordio hori, eta gero etorri aldute esaten, igoera izango da 0,5. Orduan esaten dugu ez. Eta sindikatuak zuekin egon dira, daude greba honetan? Bai, 4 sindikatu gaude, komiten, eta 4 batera gaude. Eta, askok egingo dute galdera hau, pertsona askok, ordaindu behar da OTA zerbitzua greban zaudeten bitartean? Guri ez. Guri ez digute galdetzen, ez? Gu gaude kalean, alde batetik, bestetik, hau hori jendea ikusteko zein arazoa dago, batez ere deitzen dute enpresara edo udaletxera. Eske hori da, gu ezin dugu esan ez ordaintzeko, eta gero joaten dira eta izuna badago. Eventualak batez ere dira bandaudela lan egiten, eta haiek desoberentzia bat izatea da falta larri edo oso larria. Orduan, eske pizka bat han lotuta gaude, gu ezin esan dugu ez ordaindu. Hori da gure asmoa, baina ezin dugu esan. Bai, azkenean ez dago zuen esku. Claro, eskenik esaten dizut, ez ordaindu. Gero, itzultzen zara eta izuna bat duzu. Eta gainera, jan behar duzula. Ja. Eta, egon zarete egiten elkarretaratze desente ez? Noiz izan dira, non... Bai, elkartu gara egunero udaletxeke aurrean. Astelehenean egin genuen 11etan, gero 12etan zegoen beste pentsionistaren konzentrazioa, egin genuen 11etan, eta gero atzo eta gaur 12etan da. Eta gero arratsaldean merindadeen plaza, han elkartzen gara 6etan. Eta nolako harrera daukate elkarretaratze hauek? Ongi atera da, bai, posik gaude, posik, bai. Eta, zuen eskaerak lortu behar dituzuela uste duzu? Gure asmoa da, bestela, esan dizut, orain, aste santua altzen da, 5 egun jaia, baina,
elkartu behar dugu eta ikusi, hau, ez bada apurtzen blokeo hau, ikusi behar dugu eta jarraituko dugu zerbait egiten. Bai. Guretzat oso importantea da, lan baldintzak hobetzea, baina batez ere ekonomikoki berreskuratzea galdu dugula. Eta plegua argitaratzen bada eta ez baduzue nahi duzuena lortzen, jarraituko duzuela? Arazo bat izango dugu, bai, arazo bat, baina, alde batetik da pleguan agertzen dena, baina gero beste aldetik da enpresa irabazten duena. Gezurra da ez dutela haiek ez dute esaten ez dutela irabazten, gainera kontuak han daude. Orduan, ez dakit, behar bada enpresa ere bere dirua jarri behar du. Enpresa hori irabazten du diru pilo bat. Ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait esan, jendeari edo ez dakit. Eskerrak eman zuei, eta eskerrak eman, hori, azkenean uste dut, gauza hauekin lortzen dugu ere gure arazoa ateratzea, ez? Eta, jendea ere ulertu behar dela zein egoeran gaude, eta, ere eskerrak eman, kaletik bagoaz, eta jendeak esaten dugu, benga, animo eta aurrera. Bai, posik gaude, posik. Elena, mila esker zuri gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta zuen egoera larria gurekin partekatzeagatik, eta zorte handia opa dizuet. Zuen eskakizunak lortzen dituzuen. Eskerrik asko eta zuei ni hemen egoteagatik. Ondo segi. Gaurko, biharko eta ostiraleko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, hego-mendebaldeko haizea indartsu ibiliko da, eta arratsaldean batez ere ezatsegina izango da. Haize horren eraginez, tenperaturak gora egingo du eta beroenak 14–18 gradu artera iritsiko dira. Zeruan hodei dexente egongo dira goizean goiz eta arratsalde gauean, baina egunaren erdialdean ostarte zabalak izango dira. Egunaren zatirik handienean euria egiteko probabilitatea txikia izango da, nahiz eta puntualki euri pitxin bat egin dezakeen. Arratsalde gauetik aurrera, haizeak mendebal ipar-mendebaldera egingo du Kantauri isurialdean. Eta hortik aurrera, euria ugariagoa izan eta mendebaldetik ekialdera hedatuko da. Bihar, osteguna, tenperatura 20 gradu ingurura iritsiko da. Hegoaldean ere tenperaturak gora egingo du, baina bertan 15–18 gradu artean geratuko da. Hego haizea izango da berriz ere igoera hori erraztuko duena, eta hego-mendebaldetik zakar joko du berriro. Zeruan hodeiak eta ostarteak agertuko dira. Arratsalde gauean hodeiak ugarituko dira eta euri pixka bat egin dezake han-hemenka. Etzi, ostirala, tenperatura jaitsi egingo da eta euria egiteko probabilitatea handiagoa izango da. Haizeak indarra galduko du. Egunaren lehen partean hego-mendebaldekoa izango da eta arratsaldean ipar-ekialdekoa. Era horretan, beroenak 10 eta 15 gradu artean geratuko dira. Hodeiak ugariak izango dira eta aurreko egunetan baino euri gehiago egingo du, batez ere ekialdean. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Oskar Zapatarekin gaude, euskaltzaleen topagunetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Ongi eta zuek? Oso ongi. Aprilaren 17an, Kondestable Jauregian, gero eta aldeko gehiago jardunaldia prestatu duzu, ezta? Bai. Eta nondik dator, ez dakit jardunaldi honen ideia edo zergatik sortu da? Beno, orain dela 3 urte hasi ginen azterketa ikerketa bat egiten, inkesta soziolinguistikoetan aldiro errepikatzen den zenbaki
zenbakia da euskara sustatzen aldeko jarrerena, ezta? Hor, esan dezagun Nafarroa bere osotasunean hartuta, gaur egun 130, baino ez gara deklaratzen euskara sustatzearen alde. Badugu 33 bat ez alde ez kontra, eta 37 euskara sustatzen kontra deklaratzen dena, ezta? Hor ikusi genuen, bazegoela aukera eta beharra, lan espezifiko bat egiteko, batez ere euskararen aldeko jarreren inguruan, ezta? Eta hori izan zen abiapuntua. Orduan, egin dugun lana, 3 urte hauetan egin dugun lana, jardunaldiaren kontestu horretan aurkezteko probestuko dugu. Eta orduan zein izango litzateke helburua edo? Guk gogoeta bat egin dugu eta gogoeta hori partekatu nahi dugu Nafar gizartearekin, ezta? Iruditzen zaigu badela gai bat garrantzia handikoa eta modu espezifikoan heldu behar zaiola, ezta? Orduan, egindako lanaren berri eman nahi dugu eta guk egingo duguna da ere gure gogoetatik proposamen bat plazaratzea, ezta? Eta zergatik aukeratu zue izen hau edo ze esan nahi dauka? Hain zuzen ere, aldekotasuna areagotu nahi dugulako Nafarroko gizartean, Nafar gehienek euskararen alde posizionatzea bilatzen dugu, hori da gure helburuetako bat Nafarroan, ezta? Eta hain zuzen ere horti dator izen, ezta? Gero eta aldeko gehiago Nafar gizartean nahi dugu izan euskararen alde posizionatzen den jendea. Eta aurretik eginda, noizbait, hau, edo antzekorik? 2021an hain zuzen ere beste jardunaldi bat egin genuen, gaia nolabait zentratu nahian, eta hura izan zen hain zuzen ere gure abiapuntua geroan egin dugun lan honetarako, ezta? Abiapuntu horretan ikusi genuen behar genuela epe luzeko edo behintzat arnaz luzeko planteamendu bat egin, lotu genuen talde bat, gurekin egon dena 2 urte terdiz, 13 lagunek osaturik, 13 lagun horiek Iruñerrikoak, Herriberakoak, Iparraldekoak, soziologoak, abokatuak, enpresarioak, alegia ezker abertzalekoak, ezker federalistakoak. Esan dezagun heterogeneotasuna bilatu dugula, hain zuzen ere entzun nahi dugulako gizartean zer den egosten den euskararen inguruan. Horrez gain, prozesu horretan beste 2 foro ireki egin genituen, batean bildu genituen 25 lagun euskaldun ere eta haien jaso genuen material asko eta baita erderaz bakarrik dakiten persona, talde batekin egin genuen foro bat eta hor beste 16 lagunek parte hartu zuten, baina hori ez gain beste 10 lagunek bidali zizkiguten bere gogoetak ideatxirik, ezta? Gu material hori guztia jasota egin duguna da sintesi lan bat, ezta, zeintzu diren diagnosietan eta zeintzuk errepikatzen diren gai horiek eta guz zeintzuk aukerak ikusten ditugu egoera hobetzeko. Eta gero 17an zein izango dira jarduerak edo programa? Bai, nahi genuen jardunaldi mamitsu bat eskaini, ezta, eta gainera gogoetak hainbat ertzetik edo entzutuko aukera eskaini nahi genuen. Jo genuen, EHUn badago soziologian, filosofian eta psikologian bereziki lana handiak egin dituen Eduardo Apodakak eta allí planteatu genuen, personen arteko harremanen inguruan eta afektuen inguruan eta ponentzia bat egin nahikotu zuen, eta baiezkoa jaso genuen, orduan irekiko dugu Eduardo Apodakaren ponentziarekin. Gero Kataluniara jo genuen eta handik etorriko da Marina Masayer soziolinguista da, eta berak batez ere lan egin du bi jende multzo ezberdinekin, batetik gazteekin eta bestetik katalanez dakiten pertsonekin, batez ere etorri berriak diren horiekin, ezta?
Geroago guk egingo dugu gure proposamenaren aurkezpena, ezta, egin dugun lanaren berri eman nahi dugu eta etorkizunari begira egiten dugun proposamena, bai praktiken inguruan eta baita hildo diskursiboen inguruan, eta horren ostean ja bi mai inguru elkarrizketatuak edo izanen ditugu, ez? Lehendabizikoan nolabait Nafarroatik kanpotik eta begirada bat ekarri nahi genuen, eta etorriko dira batetik Maria Oianguren, hau Gernika gogoratuz elkarteko zuzendaria da, Eneko Kalle, Foro Sozialeko kidea eta Palestinako Palestinarekin elkartasun elkarteko kidea ere bada, eta gero Jasmin Kris hemen bizi bada ere, Marsailan jaio den persona euskalduna da, Laba proiektuan berezekin murgildurik egon dena, eta nahi galdetuko diegu batez ere praktika jardunbideen inguruan, alegia gu ez garen hoiekin egoten garenean edo haien konplizidade bilatzen dugunean, zeintzuk izan ditezke gako batzuk, ezta? Eta bigarren mahai inguruan gehiago zentratu nahi dugu balizko hildo diskursiboen inguruan, eta horretara gurekin prozesuan zehar etapa ezberdinetan egon diren 3 persona konbidatu ditugu. Carlos Vilche soziologoa batetik, Lur Albizu, mugimendu feministan urte luze zibilitakoa eta gaur egun sortuko arduradun politikoa Nafarroan da, eta 3. persona da Kristina Osez Azkoienen jaioa da, eta prozesua segitu du eta ekarri duen ikuspegia izan da Herriberakoa, ez naiz euskaraz ongi moldatzen, eta hor bestelako goeta ekarri ditu, ezta. Hoia bizkat, goiz osoan zehar egingo dugun edo planteatzen dugun programa. Eta laguntzarik jaso duzue, hau prestatzeko? Bai, Google jardunaldi hau Nafarroko Gobernuaren dugun hitzarmenaren kontestuan kokatzen dugu, eta bai, haien laguntza izanen dugu, bai. Eta gero, edonork parte hartu dezake bertan, aurretik izena eman behar da? Bai, izena eman behar da aurretik, errez esango du, gero taldeko gehiago interneten idatzirik agertuko zaizue topagunearen web horria, eta horren bitartez eman egin behar da, ezta? Erreza da, apirilaren 12 bitarten irekirik izanen dugu, dagoeneko 105 lagunek eman dute izena, aretoak 140 lagunentzako aukera ematen du, orduan, pentsatzen dut, orain azken egunetan, betetzen ez badugu ere, itxura oso ederra izanen duela aretoak, bai, hori da. Eta publiko guztietara bideratua dago, edo? Bai, egonen da, itzulpen zerbitzua, bai, euskaratik gaztelaniara eta gaztelaniatik euskarara, eta beraz, alde horretatik ere badago aukera, euskaraz jakin edo euskaraz jakin gabe, jardunaldian parte hartzeko are gehiago. Bilatzen dugun publiko bat da, hain zuzen euskalgintzarekin edo euskararekin zerikusia handia ez duten horrena, ez da, hain zuzen ere, aliantzak eta euskalgintzatik aratago egin behar dugulakoz gure ustez. Eta zer espero duzu egun honetaz? Uste du gogoeta bat planteatuko dugula, bai, eta horrek bide emango digu beste agente askorekin hitz egiteko hurrengo hilabeteetan. Egia da, aurretik agente askorekin hitz egin dugula, aurkeztuko dugun programa edo proposamena kontrastatua da, hainbat agente soziopolitikoekin, Nafarroako alderdi gehienekin, euskalgintzako kideekin, hainbat eragile sozialekin, edabideetako zuzendariekin, orduan, hor joan gara kontraste handiak egiten eta txikiak, eta gero ikusten dugu, orain dela momentua hori gizarteratu eta esan dezagun gugandik ezein hurbil dauden hoien gana jotzeko proposamen batekin, gogoetak eta partekatzeko haiekin. Eta, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait ahaztu dugun? Nahi genuen egun osoko jardunaldia osatu, eta hor bi
nolabait hasiera eta bukaeran ez ditute aipatu hasieran izanen dugu aurkezpena eta Ana Oio kontseilariak eta ni neuk pizkat harrera eginen diogu parte hartzaile guztiei, eta jardunaldia egingo da goiz osoan zehar Kondestablearen jauregian, baina gero aukera dago elkarrekin bazkaltzeko katakraken, eta bazkaldu eta gero Jasmin Krisek eta Ikertu biak hain zuzen ere ongi egiten dugu Iruñekoak izateko podcast zuzenean grabatuta emango dute. Eta bazkaltzeko ere etiketak behar dira? Bai, izena ematearekin batera galdera egiten da. Bazkaldu nahi ote duzun, eta orduan nahi izan ezkero, izena eman da, hor markatzen duzu kasilla hori eta listo. Primeran, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta jarduera hau gurekin partekatzeagatik, eta ea nola joaten den, ea jende animatzen den bertara gerturatzera. Mila esker zuei. Honaino gaurko saioa, hurrengo astean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Aste santu oso ona pasa. Agor! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.